Perfect. Orain bai. Amazon. Jo, lehenengo gauza eta Jeff Bezos. Hau da. Amerika. Hau pekaitza. Ez berriro itzuli naiz. Utzi dut momentu baten eta itzuli naiz. Gaur deskantxo eguna niretzako. Etxean, lasai askoan. Hori da tokatzen zena. Afaltzera jun naiz eta jolas pixkat. Zuk ere, zertan zabiltza orain? Programatzen. Zen programatuko dut pixkat. Leno irakurri dut egontzala begira zure garai bateko C kodea. Naiz horitzen zer esan duzun horren inguruan, baina tira. Ba, animo. Ondo joan dadila, zure zuzeneko txoa ere bai. Lasaitzen zaitu? Beste pertsonak kodetzeko eta hori beste pertsonak egotea... Bueno, igual lasaitu baino, kontzentratzen laguntzen zaitu igual. Ezakit, niri zaila egingo litzaidake. Nere arma galdu dut. Kontzentratzen laguntzen du, ozenean esaten dudalako zer egiten ari naizen. Eta ez da eragozpena ondoko jendeak galdetzea, edo askok ez dizute galdetzen, o... Emaila eta bat ez dut begiratzen. Curioso. Karo, pantalla aldatzeko igual, ez? Orain bai eraso dezaket. Zakidana da. Galdetzea ez du zertan txarra izan behar, askotan ona da. Mundo, ez bazaitu eragozten, perfecto. Kurioso iruditzen zait, claro, bideojokotan adibidez, zuzenekotan egotean eri egiten nau okerrago jolastea, noski, eta jolas joko bat da. Baina zuri produktiboago eratzen bazaitu, jode bejonde izula, egia esan. Ez nuke pentsatuko inoiz, hori horrela, baina horrela bada. Edo zuretzako horrela bada, perfecto.
Ez dut produktiboa ez kontrakoa naizenik zuzenekoan. Ez dut ikusi, programatzen eta... ez produktiboa ez kontrakoa. Bueno, laguntzen bazaizu konzentratzen behintzat, burua baldin baduzu hor, jarrita. Hori behintzat positiboa da, ez? Eta... onura izan beharko luke. Bestekin zeo zer konpartitzea. Hori ere bai. Uste dut... azkenean produktibidadea ez da ingarrantzitsua. Produktibidadea esaten... produktibidadea esaten duenean ez dut esan nahi aurrera ateratzen duzun, ez dakit. Sortzen duzunik gehiago, ez? Baizik eta... kontzentratzen zela gehiago, erresago egiten baldin bazaizu ulertzea... erresago egiten bazaizu ez despistatzea, igual hori da, ez? Hortaz ari naiz produktiboa, ez bereziki ateratzea aurrera ez dakit zer. Hori da. Ondo ba! Ondo izan. Eta kontzentrazioa opa dizut. Animo. Ondo pasatzu ere bai. Programatzen. Justuta alde batera bihurtu behar nuela. Aio. Albora, bai, eta aurrera... Uste dut zerbait hartzeko garaia iritsi dela. Non nitu nik... hau da behar dudan, ez? Eta hau zer da, Life Potion. Increase Sleep. Eta 72 gehiago. Betirako. Espero betirako izate. Vigora. Nik uste dut hau irte. Orduan, hemendik etorri naiz.
Eta orduan zer da? Poison gas. Ikuta. Ezin dut aurrera jarraitu orduan. Pozoia. Evergreen. 10, 25. 20, 70. Osea... Vale, gehiago ditut. Pekir. Cures a poisoning. Bazpa? Aupat, tijera, zer moduz. Ondo. Ahoko kuroba. Kaixo, lehenengo aldia txatean. Ongi etorri. Nere partetikan afaldu berri. Eta besterik gabe. Begira, ber zer dakarren mundu honek, ekaitza pasada baitare hemendik agurtzera. Printzipioz agertu naiz Erta Amerikan, Amazonasen ondoan. Eta iritsi naiz, bueno. Beste? Bai, onaino iritsi naiz. Eta botatzen autoki batetikan pozoia gehiegi dagoelako, eta ez daki zer badaki zer. Wow. Bide batez, ahoko. Nola, topatu duzu kanal hau? Nolatan agertu zera hemendik? Ongi etorri, baina tira. Kuriosoa jende berria agertzea. Ongi etorriak noski. Orain iritsiko naiz berriro, erosi ditut
noa pozoiaren gatik konortea galdu dudan tokira, eta, opa... Erosi ditut pozoiaren antidotoak, baina ez dakit balioko duten. Kurioso eta kriston ilusioarekin ere. Barcatu, no entiendo mucho de euskera, estoy aprendiendo. Creo que has preguntado de cómo he llegado a este canal. Pues poniendo euskera en el buscador para escuchar y acostumbrar el oído. ¡Ah, qué bien! Oso ondo dauko. Ba, posten naiz euskara ikasten ari baldin mazara. Edo zer gauza galdetu, ulertzen ez baduzu edo. Eta erantzuten saiatuko nahi. Nongoa zara bide batez, jakin badaiteke. Ezin ditut akatu horiek. O ez dakit nola egin behintzat. Itzuli barko dut. Mallorcakoa. Zein ondo. Ba, jakin ezazu. Bueno, egia esan gure Twitcheko euskal komunitatea pixka bat... Ez dut esango hilda dagoenik, baina... nahiko baxu dago, ez dago bere une onenean, bere momentu onenean ez dago. Baina... astelenetan gutxi gora bera 8-9 jendea egon hori da. Azkeneko bolada hontan. Poison. Normalean bideojokoak zuzenekoetan egiten. Eta... ni neu, haien artean, hemen daukazun ate baita ere. Eta printzipioz erabaki genuen, astelenetan 4 pertsona gera eta astelenetan itzultzea. Baina nahi baduzu pasako dizut esteka bat begiratzeko beste kanal batzuk. Normalean bideojokoen inguruan egiten dugu. Baina, tira, behintzat gelditzen garenak, aktibo gelditzen garenak behintzat bideojokoen inguruan gara. Hemen erori naiz. Hemen agertzen da pozoiak eragiten didala eta ez dakit zer egin honekin. Ra Spear. Raren lantza. Pozoirako, oraingoz ez dirudi. Ea raren... badut pozoien normalak entzeko. Bueno, hau neria baino boteretsuagoa da, baina... arropa berririk ez daukat. Hau da lehengoa, zakarra.
Honek ez du zertarako balio, eta honek, bueno, zerbaitetak babestuko ote nau. Igual hemen olako tokitan aurkitu beharko dut. Beste zer bilatu beharko dut, agian ez da hemen. Eta beste txokoren batean da. Poison Cure baita ere. Baina hori da daukadana, hori da... Ei, maia zigo naiz. Antidoto normala. Pozoi normala kentzekoa. Eta oraintxe bertan, ba... 42... Olako. Beste bat hartuko dut. Bulboak antidotoa eta daramatzuzun kapa laguntzen duela irakurri dut. Bulboak antidotoa eta daramatzuzun kapa laguntzen duela irakurri dut. Baina laguntzen du zertarako. Ikusi duzun tokia dena daramatza. Bulboak, antidotoak eta kapa. Jarrita dena. Eta ez du funtzionatzen. Bira, toki berria da. Pozoiarekin, pozoi normalarekin. Baina beste pozoi hori ez. Pozoi hori ezberdina da. Nolabait esateko historioko pozoia da edo lako zerbait. Gida. Baina gidak esango dizu pozoi normala nola kendu, ez? Ez dizu esango pozoia dagoen gela zer egin. Edo bai. Eta arazoa ez da pozoia. Arazoa da pozoiaren gela. Ei! A ber, landareak hasi ziren zuhaitz batetikan eta edatu ziren gutxinaka. Zuhaitza salbatzen badugu, mundua berriro bere zenera itzuliko da. Teknologia aparta. Denen behiratu nahi dut hemen zeo zer badagoen. Bera. Zagit zertarako baliote dezaken honek, baina... Ui, ama. En fin. Uste dut toki berera iristen naizela hemen, ez?
Edo ezberdina toki hau. Oh! Hemen ez dago ezer hartzeko. Edo ez dirudi, saltotxo horrek gaso. Igual da, toki ezberdina edo zer. Hor goiko hori ze demontre. Edo ez dago ezer hemen. Iepa. Hortik etorri naiz, ezta? Hemen albontatik ez dago ezer. Ui. Atzean mina hartu dut. A ber, gargolatxo hauek. Bakaso hartu ditzazket hauek. Leheno saiatu naiz, baina... Tira, hau ezberdina da. Objekturen bat egongo da, ez? Pick your... Life potion. Ni momentuan erabiltzen ditut. A ber. M-Bulbs. Dut behar. Opa. Bueno, behintzat toki berria da hau, Goitik ere jun nahiko nuke. Ea zer aurkitzen dudan. Beste ate bat ez dut. Ez dakit hortik pasa nahi dudan, Eta iristen gutxigatik. Eta gutxigatik iristen. Ematen du baietz, Ez dut uste eginda dagoenik iristeko. Salto egiteko toki gutxi. Ho! Hemen? Kolorintxitakoa kritikoa da. Hau ere kanpora. Dignal Thriu. Ez dut zertan hori da gero itzultzerakoan, ez? Bultzatzeko akaso. Pozoiak entzekoa. Zerrak mustroak ez duten asko kentzen? Mira, txikito.
Hortik erori nahitek, ez? Ai! Follow me. Korrika handirik ez egin, mesedez. Hortik izango da. Zel... Bale. Gure animazio gokoena. Hankak erabiliko balitu, erdian ekatuko litzateke, baina tira. Ia, ze txoko polita. Horrendi bizitza dago hemen. Lili! Thank you for saving me. Ez dut uste hau txori daukanik, Liliak. Flippers. Hori zer da, salto egitekoa. Lilia gelakide baten izena. Kuriosoa. Uste dut ataskatu zaidala. Uste dut ataskatu zaidala joko. Ezin dut. Uste dut. Rewind. Wow. Zakurraren putza. Ezin dut atzera bota. Benetan. Benetan. Pikutara juntzait, Pikutara juntzait. Begiratuko dutea normala den. Hauen sos. Ba, tamalez. Reset. Zenbat maila igo ditut. Hauen sos.
Claro, eske ez badut gorde. Eta rebobinar honekin ez du funtzionatzen. Justo Terraniumarekin ez du funtzionatzen. Ikutara ba. Berriz astera. Oh. Amazon. Bai, mesez bota txiste bat. Ni bestela ez diogu vuelta ematen. Caben sos. Hola, busco trabajo. ¿Le interesa dejar dinero? ¿Dejar dinero si lo que busco es trabajo? Mercedes. Atenea, Mercedes. Ostra, etxe beroa daukadan. Zoragarria jokoak egin didana. Hau pazientzia eduki behar dudana. Deneko hauetan. Amalau eman dizkit. Hei! 8. maila. Eta nik uste dut beste maila bat ere igo dudala lehen. Bederatzigarrenean nengoen uste dut. Te cuento un chiste verde rápido. Ea ze txorakeri den. Una lechuga en una moto. Ate hori euskeraz kontatu zitekeen. Mesedez. Nola ez dut? Iste berde eta bizkorra. Letxugea! Moto batean. Hello, moto.
Nik uste dut beste aldean zegoela. Bilari naizena. Hemen badago arma bat, uste dut, ni arma. Hemen arma bat dago. Raren lantza. Lantza denez. Eta orain, ez naiz fido eta gordeko dut. Sekulako zerrikeria. Pairatu behar izan duguna. Hau etzen. Hau da sartu ezin dudan tokia, ez? No, ez autoki berdina. Galdera serioa daukat. Ea ze gezur esaten diazun oraingoan. Toki berera itzuli behar naiz, benetan ez da iristen. Ze heroi klase da hau. Si los zombies se deshacen con el paso del tiempo, son biodegradables. Ate mesedes. Ate mesedes. Ai. Ez zaitu sinisten. Hori entzuna neukan dena den. Hori banekien. Ahok hori ez zaio gustatu. Normala deritot. Mesedez, Txiste txarrak nik bakarrik egiten ditut. Jendea izutzen ari da. Nere ikuslego kutxuna. Izututa. Zure chistes no son los mejores. Pues sí. Egia esan bai, eta nik asko egiten ditute. Gaur ez nago oso inspiratuta agian joko honek testu gutxi dauka. Eta agian ez naiz. Baina txiste eta hitzjokoak atxegin ditut nik. Batez ere. Esango dizut ni ate baino hobea naizela, txiste txarra kontatzen. Hitz jokoen erregea.
Eskerrik asko. Hemendik, hementzen. Let's go! Badakizu zer diruditen almorranak. Gauzatxo hauek almorranak dira. Beste 5 punto. Berriro pozoia. Oh, berriz! Beno, bizitza rekuperatu dugu behintzat. Bale, hemendik etzen. Bueno, da bilen saltoka hori. Ze konten. Gargolen ozdua. Oye. Nola agurtzen duten. Saltoka alde batetik bestera. Gargola y adiós. Hau patazio, zer moduz? Zelandoak izu. Afari amaituta, bakizu zer gertatu zaidan? Jokoa blokeatu egin da. Bugeatu egin zait jokoa. Eta berriro hasi behar izan dut. Zuzenekoaren hasieratik. Tamalez. Ilargilo dago zure ondoan. Amets politak izan ditzala. Hemen gertatu zait neri. Ahoko gure ikusle berria. Hemen gordeko dut berriro. Ea ze demontre. Mallorcatik euskara ikasten. Igual horin alboz saiatuko naiz, a ber. Lili, eskerrik asko ni salbatzeagatik. Surface? Nola da?
Vale, orain uzten dit. Triki, tri. Eren egun topo egin genuen Deproiren zuzenekoan Flight Simulatorrena, ze ondo. Ongi. Orduan orain, suposatzen da, igeri egin dezake dela, oi, ze ondo. Eta hau izango da... Bai. Bai, roka. Bera. Bai, eta zer egin dezaketzu oso ondo txorakeri hau aipatzeagatik. Eta Sorioaren. Zer? Sodio inguruko txistea kontatu behar nun, baina ne. Ai, ama. Hori gustatu zait. Sodioaren. Opazital zelan... Zakit berri ditzuli horko du. Saranjasa, Palma. Ondo. Vale, eta zer? Esaten didazu, behar dudala zer behar dut? Nola? Nile Gazpin. Ez dakit ba, itzuliko naiz. Gabertze de Montre. Badago toki bat ureztatua. Igual bisitatu dezake dana. Urrengo zuzenekoa ez dakizu noiz izango den. Ui, ama. Hemen ere? Orain dena igerian. Bederatzira berriz. Pelanitzeko festetan. Mallorcako jakituna hemen. Hemen egongo alda bila ari naizena. Pozoiaz defendatzeko zerbait behar dut. Pertsonai honekin. Berriro gordeko dut, zeren leno Lili honek ataskatu dit jokoa. Traducción, apenas entiendo 4 palabras. He estado en fiestas de Felanish. Te está diciendo. Inon ezin da bizi. Hemendik edan. Eta pozoiak ez izu ezarra egingo. Radiudrop.
Hori zer da? Au. Horrekin ingo dugu ba. Men katalaneraz dakien jendea. Leaf Sweep. Hago bea izango da, daukadana baino. Google Lens por el móvil para traducir. Gainera defendatzen nau pozoietik. A ber, honek zer dioen. Evergreen. Hau lorea besterik ez da. Hemendiko ora. Son Gokuren antza du batzetik. Cierto, barkatu. No hace falta pedir perdón, ez barkamenik eskatu. Baina ideia ondo dago. Hau da lehen igoteko aukera ez nun tokia. Hori edan dut, eta ja betirako. Zendo. Barkatu dolema lehen ez dukazu zer datu da. Hasieratik hasi zaberriz. Ikusi dituzu hitz egiten zuten Lili hoiek? Ba, lehenengo topatu dudana, bugeatu dit jokua, eta gelditu da blokeatua. Eta reset, egin behar izan dut. Azkeneko gorde dudan tokitik, Baina, bueno, ba, ziega honen erdia egina neukan, eta berriro errepikatu behar izan dut, hasieratik. Vale, eta orain babestu egon beharko nuke pozoitik. Eta hemen bosen bat egongo da. Txiste txarra falta zitezkidan. Ez duzu hain azkarri irabazi. Tu alde egin ba?
horri ez diotu zer egiten, Matok. Zaitez behingoz. Bueno, igual da. Akatuko nau ba. Eske horretak zer egin behar duan. Maia zigo naiz. Batuta lakatuko nagoela. Gustatzen nahi zaidan jokua? Bai. Bai. Ondo dago, oraingoz behintzat. Ziega batzuk, egon dira momentu batzuk pixka kriptikoak. Momenturen batean behiratu behar izan dugu, norbaitek gida bat behiratu behar izan du. Eta kontrola oso ona da. Hori egia da, kontrola oso ona da. Konbotxo batzuk daude egiteko eta nahiko satisfakzioa ematen du kontrolatzea. Ez da Secret of Mana. Oso toksikoa da bai. Baina ez dakit, polita izaten ari da momentuz. Mundua berpiztu behar omen da, kataklismo bat egon da, eta mundua berpiztu behar da. Kontinenteak sortu ditugu, eta kontinenteak hilda daude, orain beraz, ekartzen duz, edo azpijo bide sartu diozu, bai, azpijokoak egon dira. Ez du Super NESak ekartzen. Izan ere Super NESaren emulatzaileak ez du gaitasunik joko hau emulatzeko. Eta beste RetroArch sartu behartzaio Super Nintendo Miniari. Ez bakarrik jokoa, baizik eta RetroArch. Gertatzen zait berdina Secret of Evermoreekin baitare. Ez du reproduzitzen. Super NES Miniak berez.
Beno, ba. Ostoak, natura, berdea, nekarri dugu mundura. Zitza Janonderok. Bai, berez, hackeatzeko programatxoak dena egiten dizu, Ez dago misterio handirik. Ara. Galdu, lortu ez direnak erosteko aukera. Ze ordu dire? 11. Berriro ere gordeko dut hemen. Uste mozu tardatzen du. Hola, eta ezin da errebobinatu. Ze polita. Ui. Ei, dena berdetu da. Jeff Bezos Amazonasen gaude. Eta, igeri egin dezaket? Hemendik ez dirudien, Eta hona banator? Baintzat, pixkat aldatu da. Kolorez aldatu da. Baina, egoera makala. Amazon, Jeff Bezos. Hemen dago. Eta honek garamatza. Guyana! Bai. Zuaitzarekin hitz egin behar dut. Pidgey agertuko da, ez dut uste Pidgey agertuko denik. Pokemon batzuk agertu diren arren. Zer da, lore hundia. Bai, tentuz egindakoa. Zuaitzarekin hitz egin behar dut. Duait besarkatzaile bihurtu zaigu gure laguna. Ra! Zure etorrera sentitu dut. Surface nola esaten da? Kanpoaldea ateratzen zait, bino Surface da... Bueno, Surfaceko gauza biziak, bizi dauden gauzak, lo daude. Iruñeko tipoa bezala. Mundu hortatik bizitatu beharko duzu, edo bidaiatu beharko duzu, eta gauza biziak entzun. Graspin. Gainazala, gustoko dut. Gainazala, bai. Graspin. Eta hori zer da? Inbokazio bat akaso? Inbokazio bat. No. Spell is useless. Why?
Superficie, bai, gainazala. Superficie ere ez zitzaidan ateratzen, Ez da... Ez gazteleraz, ez euskaraz, ez frantsesez, ez japonieraz, ez zitzaidan ateratzen. A ber, nora goaz, zer dio honek. Zap ring. Batzutan ingresakin sartzen zen ezin hitz horietatik atera, ez da jada. Gatxa. Ez dut ikusi hasiera batean eta begira zer dagoen hemen. Niri hizkuntzekin gertatzen zait krison nahastea, bai, geroz eta are poliglotago, orduan eta zailago. Baina tira, konten bizi gara. Goazen ba, Gianara. Eskerrik asko loreak, lore iztuna. Eta orain dirudienez, txorien lagun egingo gara. Ze esaldi polita. Bira, munduaren tontorrean. Iparraldera joan antzeo zer bada. Esnatu nahi duena. Iparraldera, Mexiko! Viva Mexiko! Mendik ezin dut jun. Hauze izango da. Estatu Batuak. Dirutza. Batera biliko du, bizitza irabazteko. Eta hemen bigarrena. Basoan bueltaka. Basoan bueltaka basoaz. Colorado. Beste tokitxo bat. Arimak. Vale. Arima saltzaileak. Graspin. Graspin bagen eukan ba. Zertarako da. Unleashing flames. A spell for unleashing fire. Piro ring botere txoago izango da. Eta landareak esaten digu. Hau zen ba. Txorien paradisua. Coloradon daude txoriak, Gogoraitu, Coloradon txoriak barra. Eta nire izena kainoia da, beraz, badakizue. Nik txori eta zinor baino gehiago dakit eta... Nahiko sinesgarria izan daiteke lurra, landarearen berpiztea, baina bereziki txorien berpiztea ez dakit oso sinesgarria den. Berriro gordeko dut hemen badezpada.
Ahí va. Tarakata. Txorien askatasuna. Santuar. Ez dago ezer hemen. Ez dela Coloradon. Ez da Coloradon. Hemendik ezin dut pasa. Ez da Coloradon. Gora, jarraitu beharko. Hau zer da, Kalifornia. Barkatu. Baina ezin dut beste inora igo, ez? Hemen izango da. Gricklip. Ze politatzeko hori, Ezin da jarraitu. Kaioletatik askatzen, de Colorado. Pues no hay color. Bira golem. Golem, los caracolem. Golem. Nora ari da. Fijatu zate atzera, dizela ukabilkadaka. Ez diotia ez ergentzen, Kapikua, 79, 86. Zakizu hau. Bueno, eta zerrikeri hau. Barkatu. Eta zerrikeria hori. Beste aldera. Beste aldera erasotzen dute. Atos. Ha! Zakurraren puta. Bueno, hori berria da. Eta txori hauek zer? Hor bat zegoen altxor kutxa bat. Wow!
Gora ni joa, baina ez dakit ondo egiten ari nahi zen. Edo ze de Montre. Edo ze demonillo. Seguro hortik eskalatu dezakedala gero. Hortik igo nahiteke, bueno, hemendik, seguru ikasiko dudala botereren bat hortik igotzeko. Eta hauek, diputara. Pixkat trukoa dago. Atoz Rock Spear. Boteretxoa izango da. Ondo da Tasio, mila esker hemendik pasatzagatik. Eta hurrengora arte museo handi bat. Bonanit. Ale, musutxo. Zer da hor behan dagoen hori? Ez esan diru maksimora iritsi naizela. Esan... hemendik ezin dut pasa. Noa inora. Eta hemendik ez noa inora. Eriotzera besterik. Eta hemendik ez nahi zidizten, eh? Aizu. Horre zerbait galdu dut. Gora. Hey. Estanda egiten dute da. Maten du gora iristen ari naizela, ja. Txo!
zer dira, golem txikiak edo dordokak, kapak. Ez esaten digun honek. Honek ez digu hitz egiten. Kaktusek leheno hitz egiten zuten, orain ez dute hitz egiten zeden montre. Honek beldurra ematen du, ematen du... Zer, hemen ez dago jeistekorik? Hau, altzen dena. Ematen du suge bat egongo balitzezela, ez? Behan. Ai ama! Ah, zuloa da. Ez sugea, zuloa. Pentsatzen un beraino ni joala, nindoala. Berdin. Kerretik orduan. A ver, Rubillo. En ez motel hemen. Noraino erori naiz. Hasieraino? Bueno. Hau, ez da zer den. Bentsat toki berri batean nago. Justo horrekin maila zigo. Maikean. Berreunda hogeita zazpi kendu dut, edo bi aldiz. Bai, uste dut berreunda hogeita zazpi, uste dut kritikoa izan dela. Zakurraren putza, ez duen erori nahi hortik. Bale. Bale.
Ez. Egia esan... Ez da oso azkar maia zigotzen. Lehenengoak bai, baina... Dena den ez da askori behar, Nik uste dut gehiagi erraztuko da maiaz asko igotzen baldin naiz. Pentsatu behira zenbat bizitza daukan, ja. A ver, chiquitos. Torre. Zerbait dago. Periton's Nest. Honek utziko digu, ez eskalatzen edo. Mira. Cling. Ahí va. Hace bolita. Bueno. Ona. Hola, bai. Horrein beste aldera. Oso Donkey Kong Country, atzeko egun sentia. Triki-tri, gora goaz. Hau lehengo toki berdina da. Trikiti. Eta autoki berria. Lehengo tokia hemenek ezin nun pasa. Trikiti, gora goaz. Diru ez dugu nahi. Bueno, ez dugu gaizki etortzen. Baina interes gutxiko dokumentua. Ezkerrera ez dut junez, igual hortik etorri naizelako. Koitara ez da ere, eskubira ez da ere. A ver. Mendioa, berriz. Horre ezin dut digo. Atoz.
Hau da lehen aurkitu dana, Life Potion. Beste bat hartzeko. Beste 5 punto. Horako bat hartuko dugu, ezko da. Eta gordeko dut. Oraintxe bertan ataskatzen bazait jokoa berriro. Emango dit sekulako... mina. String Potion. Hau da ziega, mendik etorri nahi. ¿Ves? Denan egon behar du eskalatzeko da. Bai. Ea eskalatzeko toki dira dagoen. Ez. Hemen gehiago egon beharko luke esploratzeko. Zerrikeria hemen hau egotea, Sekulako zerrikeria. Menetzagon ezerrez. Eskerrak horrek akatu duen. Hemen beste aldean egon naiz. Hasieran ezin nula etorri, baina gero bai. Zer geratzen zait orduan hemen. Igual botere hauekin beste toki ez berdin batera joan beharko dut. Hortik igo naiz lehen, badakit hortik igo naiz dela. Parete, aurpegi hori da benetan zulo bada. Erortzen zeran zuloa tobogan horietatik, txirristra horietatik jaisten zeranean. A dos bandas.
Oiek, ez dira aurpegiak. Zuloa dira. Aurpegiak diruditen arren. Nola dos bandas abiltzala? Ekaitzarekin zaude igual. Txata mugikorrean, bueno. Ez dago gaizki. Animazio atxegin dut, Tak, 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 tak. Naize freskoa, ondo. Bizitzaria gabeia da. Ondo. N bada. Egon naiz hemen jada. Horra ezin dut joan, ezta? Shop. Gelditzen zerana da bera joatea. Uste dut. Tririki trauki, truki troko. Honek ez berdina dirudi. Pero no la tengo todas conmigo. Ei, honek dorre itxura du. Ojo! Vaya ma. Borroka hau askotan eduki dute. Legend of Zelda Link's Awakening, badago antzeko zerbait. Kirby... Kirby badauk antzekoa baita ere. Sí, hombre. Kaka botatzen dit. Kaka bota didate, tu.
Amabira igo naiz. Akatu dut? Igual, ostra, claro, eraso horrek kendu dio 30. 30 bakoitako. Igual egin diot kritiko azkenean. Kurean abestia urrun maitasun eta hurbil daukat samina egun sentian. Ai. Bueno, txoritxoak gure lagun. Mira, arrautza. Arrautz politak. Oh, estatu batuetako arranoa. Bira txoritxo guztiak. Bideo jokoetan ere kaka egiten didate. Txori guztiak kaioak ez ziren mesedez. Ai. Ei, hau da lehengo tokia. Baina orain urez gozatzen. Bira lorotxoa, papagaioa. Bera, hau igo daiteke guztiz. Trikiti. Gora. Hau, King Nest. Hau ere. Gora. Gizaki maltzurrak, arrautzak lapurtzen. Ezin naiz bota. Ara joateko dio. A ver. Eta gastatu ditut. Bird Suite. Igotzen defentsa 4. Waiting for mom. Gora. Eskalatzeko modua, por favor. Ma. Eskertzen digu. Eta posten da dena lentzien bezala delako. Baina ez da egia. Hemendik gertu koba dago Windvale deitutakoa. Eta horrek esaten digu noiz migratu behar dugun eta noiz mugitzen garen beste tokitara. Baina aurten ez dago aizerik. Ezin du egan egin.
Ba, ezin baduzu egan egin nola demontre sartu zera hor gainera, nola demontre. Ba, gorde egingo dut hemen. Txiruriruri. Eta gaurkoz hemen utziko dut. Zakit bihar arituko nahi zen. Baina gaurkoz akabo. Gaurkoagatik listo. Beraz, ezakit hortik zenbat zabiltzaten. Eskerrik asko, pasazareten guztioi. Ate, zital, tasio, ilargi, ekaitza, hauko. Ondo izan, eta urrengo arte. Eskerrik asko, aio, agur, agur, agur.